bat, Waikiki Beach, esate baterako. Waikiki Beach? Ba ez, Miluzen asko zobeto. Egingo ba genu Miluze berezi bat Waikiki Beachetik. Hori bai. Kontuz, eh? Berezi Hor esate proposamena, baterako. dagokionari. Berezi esate baterako Mai eta Ainoarekin. Haulan, ganorazko Waikiki Miluze bat. Bai, oso ondo. Bueno, neskak, laugarren saioa dagoeneko. Eta dirutxue aurretik zen euskaten €172 jarraitzen dugu diru horrekin. Mai energia asko behar da Miluzen, ez da? Bai. Bueno, nutrizionista zarazu, dieta bat holan energia emoten dagoena. Edo zeo zer. Janberdia orokorrian lekale gehiago. Ah, bai? Bai. Gutxi jate ditugu. Da lekaliekaz holan indartxu. Bai. Jantzuz zeuk, etorri aurretik? Bai. Bale, ongi etorri. Nabaritu da dila, ondo. Mikelek eta Martinek ezagitze duten, baina ibilbide oparoa abiatu duten Miluzen, bigarren saioa gurean, dagoeneko €198 pilatuta errenteriako gure aitasemeek, eta aipatzen zenuten Europan barrena bizikletan bidaia bat, jarraitzen dugu ametxorrekin? Bai, gertuago dago. Zehazki zein da plana zenbat egun zenbat etapa hori guztia diseinatuta dago, Mikel? Bueno, aukera pare bat dazkagu, bueno, bai. Danubioa zeharkatu bai, Alemanian hasi Munitzera egalaldia, eta handikan Danubiora igo, eta hortikan Viena, eta denbora bat dugu Budapestera. Eta beste aukera Munitzetik ere, Alpeak zeharkatu Italiara. Hori beti izango da, zakuaren arabera ere. Alforjekin, klaro. Behar bazuien gidariren bat, kotxien, maletak eruteko deitu. Gubio prest. Bai, da zungo gara Google. Eta HB Munitzen ongora zuen zain, eta sorte ongor bigote. Animo. Bueno, gure bikote berria, Asier eta Joseba, ongi etorri. Gerrik asko. Bueno, Asier, aekan lankide zariet. Bai. Non? Ni Galdakon. Eta Basaurin. Eta? Basauri, Severio, Zunaldo hortan. Eguri, baina orokorrean. Eta ze moduz, aekan, Asier? Oso ondo. Betiko gironien? Bai. Badau jendie euskaraz ikasteko dagoaz? Badau. Bai. Honelako irakasliekin? Ez dakit zeuen erreputazioa jokoan ote dagoen? Horre bai. Bai, Joseba hori izango dalako bai, etorri aurretik. Guazen biluzera, etxetik eta ondo. Etxetik ondo ikusten da, baina gero hemen ikusiko goa bertzera. Eta bertan zer gertatzen bada. Ba, ondo. Ikasik izango diogu. Gerta da, illa, zer da. Bai, lehiak ida usartak behar ditugulako. Hau mutileko ongi etorri. Eta zuek ere erne, Miluze baita ikusentzunezko lekalea. Indartxua, azteragoaz, animo! Lekale bat gara. Ondo, lekale bat gara munduan, esatu baterako. Munduan leku ederra da mundue, zaindu beharreko da. Munduko txoko ezberdinak bizitatuko ditugu, pareetan. Bestak beste, neskak banderekin egingo dugu jolas. Bai. Fijatzen zarete, banderetan eta gertzen den ikurtxuek eta? Ez gehiagi. Ez gehiagi, oso ondo hasiko gara orduen. Nordu Maira? Ni, bai. Erto, Bamaiek leku hartu, eta Ainoak asmatu bandera hauetan ze ikur dauden. Denpora. Gurutzea. Suitza. Ondo. Ilargia. Saudi Arabia. Ez. Erentzugea. Gales. Ondo. Loroa. Dominika. Ezpata. Saudi Arabia. Bikain. Ilargia. Kurdistan. Ez. Eguzkia. Kurdistan. Ilargia. Maldibak. Hau pasuek! Akats pare bat egin, baina horietatik ere ikasi dugu, eta taula guztia osatzeko moduan aritu zarete. Ilargia, Maldibetako banderan hartxe erdi-erdian agertzen da. Erentzugea Galesen, erentzuge gorri kolorekoa. Gurutzea, bandera gorria Suitzakoa, erdian gurutze zuri bat. Loroa, eta hau berezia da, Dominikako Irlan, Loro Sideoa izeneko loro bat badelako, bertan jatorria duena, eta banderan ere agertzen da, Eguzkia Kurdistanen, eta Ezpata Saudi Arabian. Ze bandera zuena, 60 puntukoa, bikain! Bai, hori 3 bat izan da, Dinot, zeure buruentzat ederra izango litzateke? Loro bat, esan nahi duzu? Dinot? Aldamenean, imaginatu, Pentsa? Gubiok aurkezten eta loro bat hemen. Lorito bategaz. Hartuta. Bai. Pentsatuko dugu. Lorito miluz. Mikel Martín, banderetan trebiek zaria? Bueno, ikusita ezain beste. Ja, hori da. Apurtzu beterakutxe beharko dugu, bandera gehiago zuentzat, baina joku ezberdina izango da, Nordu Maira. Nino. Martín, hartu leku mesedez. Besan dugu.
Banderak eta atzealdean duten kolorea zein den, asmatu beharko dugu. Hortxe hartuko zaizkigu, herrialdeak eta koloreak denpora. Txina. Gorria. Osondo. Brasil. Berdea. Osondo. Eskozia. Eskozia. Granatea. Ez. Letonia. Granatea. Bikain. Eskozia. Urdina. Bai. Brunei. Brunei, horia. Opa, Sardinia. Zuria. hau ba? Hora, garri! Bereziki ondo hasita, Txina eta gorria, segituan lotu dituzuelako, iraultzaren esan nahia du gorriak bide batez. Eskoziakoa, eta pixka bat trabatu zaigu, urdina, gurutze bat ere baduena. Sardiniakoa da zuria, zuriaren gainean lau mairu buru agertzen dira. Berdea, Brasilgoa, Braganza. Familiaren egumen ez, jarritako kolorea. Braganza, esan nahi nuen. Bruneikoa da horia, eta Letoniakoa granatea, gehiago da, Letonian granateari esaten diote Letoniako gorria. Hain justu, Mikelek soinean daramana. Baita 60 puntu ere, Bikain. Braganza. Neuk soinean ditu denak. Osondeak. Sofina hori. Bueno, mutile, banderarik ez. Zuentzat, baina bidaien jarraituko dugu. Ondo. Nordu Maira. Inonganaz. Hartu leku mesedez, Joseba. Herrialdeak. Asierrek putz egin duelako jasi aurretik. Asier, herrialde hoiek, venga, zein kontinentetan dauden asmatu beharko, izango du bere zailtasuna noski. Haupa bikote denpora. Mexiko. Ego Amerika. Samoa. Oceania. Vale, Bai. Moldavia. Europa. vale. Mexiko. Ipar Amerika. Hori bai. Guyana. Afrika. Ez? Kashmir. Afrika. Kontuz? Kabilia. Afrika. Bai. Guyana. Ego Amerika. Vale. Kashmir. Opa. Asia. Ondo. Korri, Joseba. Ondo. Garri ginen, momentu batean, amildegi da ere gerturatu gara. Ez ondo, Guyana, eta hau bukaeraldean asmatu dugu, ondo kokatu dugu Ego Ameriketan. Mexiko, Ipar Amerikan, Estatu Batuak eta erdialdeko Amerika artean, justu hortxe kokatuta dagoelako. Kabilia da Afrikan dagoena, Afrika iparraldean, Moldavia. Kabilia da corazón. Jostari gaur, Jose Ripiau forever. Begira, Moldavia Europa ekialdean, noski, Samoa Ozeanean, eta Kashmir, Asian kokatua. Nuen horren berriri, baina tira. Asian dago, eta 60 puntu. Baina, zintzoa Asier, asnatuagatik ere aitortu baitu, enekien. Baina, tira. Eneki baina eskerrak bi luzera etorren naizen. Hori da. Baina asko, ankerrago jokatzen dut eta disimulatu egite dut. Asmatuta, bai, nola ez, Kashmir, zematen delitzen garen eta. Zondo, lehiakide zintzoak. Ze maila, hau pasuek. Eta lehiakide abilak. Ainoaren marrazkiak oraindik ere gogoan ditugulako. Hori da, kontzeptuak asmarazteko gaitasuna. Beste hainbeste gaur, edo? Bai, hartuko duzu legua. Bazen ba. Eta beste aldean Mai ere, erne, noski. Bien arteko lana baita hau. Isil-isilik, hortxe kontzeptuak. Denbora. Bai. Sakatu? Hori bai. Bai. Bale. Aizea. Aizea, ego aizea. Wow. Boa, txabal. Ez dakitze gertatu den hor? Marrazki bat. Irusta. Zondo. Ez, galleta bat, kuki, muñeko bat, poltsikoa. Doraemon. Bai. Bai. Beste marrazki bat. Kopa, edalontzia. Topa. Ez. Zatoa. Ardo... Ez. Bestia erresa bada, bestia hain nahi noa. Sakatu egin behar da, Aizkolaria. Aizkola, ez. Samurai. Maskara antzekoa, katana, arte
arte martzial bada, ez da? Ez. Ez da arte martzial bat. Hartu leko Ainhoa. Ondo, gauzak zehaztuta zer da. Bai, gladiadorea baitzen. Eta igual, erruan irea, Ainhoa, presio gehi jarri duzugan. Sekulako marrazkilaria zarela eta... Dudai gabe. Bai, ez da? Dudai gabe. Oso ona! Txagize. Eta berek, bale. Aizea, bai. Aguala, bueno. Vale, erto. Asmatu dut. Sekretuek. Bi, berroga, ondo. Etxetik, norberak bere kodeak ere ekartzen baititu. Mikelek eta Martinek ez dakit alakorik. Ja, barneratuta ditugu, ja. Ah, ja. Aita seme izan da berezkoa duzu hori, ez da? Ja, etxetik hori da. Oponetik. Bai, ez da. Hola. Nagaritu da ella, ba. Martinek hartuko dulekoa? Ez, Mikelek, zondo? Batoala aita, maira orduan. Eta ea, semeak, gatu, ondo erantzuten duen. Hau parreteria guazen, denbora. Dantzatu, Bai. tripa. Bai, beraz? Hor dago, Martin? Bai, Bi elementuak dauzkagu. Bueno, gero. Galtza, bainu jantzia. Eskalatutu. Ba, eskaladorea. Tirolina. Oso ondo. Wow, zoragarri. Ikusi egin du. Marrazako da hori? Marraztu? Parkatu. Hase, Mikel. Puxika. Bocadillo, esan. Komikia. No, asko zabeto? Oso ondo. Bai. Hor dago. Kolonia. Ez. Bihotza. Txiba. Bai! Bai! A ver. Beste marrazki bat. Aizkora. Gazkina, istripua. Zer da hori, Martin? Tirita. Ez motel. Australia, Asia. Uf. Zer da hori? Hori sua zen. Sabeldantza. Zabaldan. Baina sua ondo egin du, gero txinpartara egin zen. Ja. Eta lastima, Martin, aitak hain ondo. Bai, jolín. ondo eginda. Sabel gutxi, Ja, erakutsi behar nu, baina ja, Isabela no hartu, ez naiz pasako. erakutsi lasai, Ez, zara dut. Eta ondo, Joder, zibame asmatuta, ibiltzen zara? Martin, ibili izan zara? Zerekin? Zibarekin. Jolín, bai. Bai, ondo. Bueno, trompie guretzat, baina ez trompie, ederra, bai, atentzio. trompie guretzat. Ederta, 40 puntu! Euze baten izango niona, Bai? kristona, bota eta batu Bueno, eta orain ja nazioartean- patinetien txarra, bizikletan txarra, igeri... Trompien eta ona. trompan ona. Oraindik ere garaitza biltza, nazioartean lehiaketak eta egite direlako. Olimpiadak. Begiratuko dugu zerbait, Bitartean, Asier eta Joseba, iniziokan horra izan da bereziki trebe. Da. Asier, oso ondo, hartu lekua, guazen. Aekan irakase izan da, askotan Claro. ikasleekin ere inizioka aritzeko beharra badagoelako. Askotan ez, egunero. Egunero, etengabe. Ea ba, igertzen den, guazen denbora. Segalaria. Oso ondo, Zoragarri. ze estilo? Asier, marrazki bat. Kapela, iglua. Eskimala. Argia, ez dakit. Eta ginik asmatuko dugun, Asier. Ondo, Hor bai? venga. Ja. Zer da hori? Ume, ez dakit, Asier. Beste bat. Pipa, izan leke? Ez. Bortxe bai, Bai. asmatuko, venga. Trapua, maia, Ondo. futbol zelaia, Ondo, zer dori? oea, Bai. Venga, manta, vale. Bikain. Ea. umeen zera. Ez. Imintzioka bestela, Asier? Imintzio, ospa bere. Abona data, bazen? Bai, edan, algea, moskorra, Lastima! Bai, ez aurrera ez atzera txiribituarekin aritu gara.
Txilibitua. Txistu ez, zinaz Bai, matu. egia da hor, proportzioek eta kaleima. Txilibitu oso handia. Bueno, Eta denbora gutxi geratu zaigu, gau pasa egiteko hori asmatuko zenuten. Baina hori agian hortik hasi behar nintzen. Bai, ez da? bikaina hau pasuek, berrogei. Ondo. Guazen, hitz eskutu garatoz, eizuek, zelan zabiltzien, Egun puntu bakoitzak. Haupa. Ezagik herrietan eta larraulen, Maili, zesaten du jendeak? Ez de askoik ez. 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 Betiko kontuak, ez da? Bai. Apa, Maili, oso ondo, Gero arte eta, agur. Emintzo gaitz eskutuan oso ondo, Hori, bai. Nordu, Maira. Hartu leko Maili mesedez. Bortxe Mailek leku hartuko du Mailan. Ainoa, hitzak asmatzeko prest, guazten denpora. Arraina. Bixua. Labean. Egatza. Ondo. Getariko. Txakoleina. Osondo? Bikain. Umea. Ez. Erroan dago. Sagardoa. Getari. Egurrezkoa. Kupela. Bai. Bikain. Garraio bidea. Autoa. Animaliek. Kamioia. Tiraka. Gurdia. Animaliek. Uztarria. Paso. Paso. Olentzerok. Zakua. Umei. Opariak. Gaizki. Lastima! Oso ondo, Maili. Oso ondo. Lastima! Eta berezik izalia zen zalgurdia. Noski, gurdira iritsi gara, gero uztarrira ere ies egin dugu. Baina ondo lotuta ekarri ditugu iruditz, Erto, beraz, neskak. 60 puntu zuen Oso ondo. Oso ondo. Bortxe, Mikel Martin Besterrun beste beharko genuke. Nordu Maira. Nino. Martin, hartu leku mesedez. Bueno, oso ondo dago, Hiru asmatuta, lehenengo taldeak ia Besterrun beste lortzen dugun. Denpora. Donald. Katona. Estatu batu. Bizira. Paso. Paso. Begia. Eta horrekoa. Zientzia. Oftalmologa. Ez. Paso. Paso. Bakailaoa. Labea. Platera. Marmit. Ez. Bai. Bakaiakin. Abajo. Bai. Bukatu. Hasi. Bukaera. Ai, jolín. Paso. Joder. Giratu. Hartu leku, Lastima! Hartu gara. Bai, ezinbestekoa da. Marmitakoa, bai. Marmitakoa zen, baina ez baituzu esan ere. Eta hasi ere, ez gara ondo hasi, batek Donald esan duelako. Donald. Donald Trump zen. Aber ez dira konturatu, baina bai. Jabetu gara, eta beraz, punturik ez. Bueno, ondo. Ez zer pasatzen, hemen lehiak aurrera. Puntu asko daude oraindik ere, joko. Jarraitzen duelako. Bale, mutilak Nordu Maira. Hartu lekue, Joseba, mesedez. Hasi erribilizari ez, ezelan? Bai, zuzerren dugu. Bai. Jokuen bai, ia arau asko ditu, joku honek, ia guztiak batetzen ditu guazen denbora. Ja, Arriskoa, Raptin. Erroan dago. Kirola, Futbol. Asian, Cricket. Borrokan, Judo. Vale. Oso ondo. Veneziako, Gondola. Vale. Oso ondo. Katua, Txakurra. Vale. Gales, Zubia. ondoan, Iruña. Irla, Irlanda. bestea, Bretaña handia. Bizira. beste bat, Inglaterra. berogailua, Eta garrantzitsua beste behin, garbi ahoskatzea batek Gales, besteak Gares ulertu du. Gales eta Gares ez da gauza bera, judoa, gondola, txakurra, 3 ondo sartu dira, 60 puntu beraz. Markagailuak nola dauden ikusiko dugu. 160 puntu bildu dituzte Larraul Azpeitian, Errenterian 100 puntu momentuz, Galdaka Orduña 160 puntu. Trigonen
Bueltatoz, neskak. Abiatzeko txarto bez. Markagailuan dituzuen puntu horiek, iausten dizkiegun. Puntu hoiei guztioi. Venga, Maili, guazen denpora. Gizena, Araitz Betelun. Masusta. Lesio, Irrika, Lapurdin. Inta. Sabela, Erronkarin. Pantika. Kokoloa, Inozoa, Bermeon. Txingaua. Itogina, Aurizberrin. Itxasura. Sumotelean, Goizuetan. Xari. Bizaia, Hegoaldean. Aurpegia. Apa, Maili! Ondo! Eta beti da polita, ikasten ditugun hitz berriak tauletan topatzea. Txingaue, Txingau gitzi hemen, eskerrak. entzun dut, noiz baite. Zora garri, txingau gitzi. 1 puntu zuentzako! Aita. Txingaue? Txingaue asko erabiltzen honik. Txingaue, bai. Txingaue, bai. Txingaue. Erabiltzen dugu. Venga, Mikel Martin. Eutxi beharko genioke, taulari, bai? Mikel, sortu gen, denpora. Sikiera behintzat aezkoan. Berere. Kemena, Santagrazin. Trunkua. Sikiera behintzat aezkoan. Berere, Kemena, Santagrazin. albidatea. Pertsona lodia eta koipetsua ziburun. Trunkua. Asier, Sikiera behintzat aezkoan. Berere. Kemena, Santagrazin. Albidatea. Pertsona lodia eta koipetsua ziburun. Kirripota. Sikiera behintzat aezkoan. Berere, Kemena, Santagrazin. aldi batea, Pertsona lodia eta koipetsua ziburun. Gaxna! Gaxna! Hitzak ere iradokitzen baitu hori. Lehen masusta genuen, orain gaxnara aipatu dugu. Eta gaxnarik ez, baina aurreko biak ondo emanda, 20 puntu zuentzat! Eta hirugarren taula bihartzeko be, Asier, zegoenetik hasiko gara? Ja. Badatorri hirugarrena, denpora. Zirikatzailea, Iturenen. Arto beroa. Zirikatzailea, Iturenen. bastarda, Maili, Zirikatzailea, Iturenen. Zindikua. Gogaitu, molestatu, zuberoan. Zinpurtu. Ergela, Otxagabian. Txutxua. Zirikatzailea, Iturenen. Zindikua. Gogaitu, molestatu, zuberoan. Inpurdu. Ergela, Otxagabian. Arto beroa. Mikel, Zirikatzailea, Iturenen. Zindikua. Gogaitu, molestatu, zuberoan. Inpurtu. Ergela, Otxagabian. Bastarda. Zirikatzailea, Iturenen. Zindikua. Gogaitu, molestatu, Inpurtu. zuberoan. Zan... Ergela, Otxagabian. Balusana. Baluxana! Baluxana zen, hemen ere Baluxan edo Ergel gutxi, zalantzarik gabe, baina taula bukatu denerako, 2 eman ditugu zuzen, 20 puntu beraz, baita zementzat. Eta markagailua, 260, Mailik eta Ainoa, Txela Raúl Azpeitian, Errenterian Mikelek eta Martinek 120, Gatako Orduña, Asier Joseba 180. Eta hau autobusa balitz, iritsi da azken geltokia Mikel eta Martinentzat, Errenteriatik etorri, ze jator, aita semeak. Gustora aritu zarete? Primeran. Apal, etorri zinetenean, aitortu zenutelako, guk hemen aurrera ingo bagenu behin horrekin konforme. Haizue, 180 euro badara matzazu etxera. Eta horrekin finantzatuko dugu Europa marrenako bidai horren zatitxo bat edo? Mikel, tratu bat egingo dugu Euskal Herrian anabrien. Hori diru Martinentzat. Bai, ez da. Martin ados. Bai, ez da. Bai, Martin Martin ados, ados. zalantzarik Eta horri gabe. miluzera auto paria eta gainera dirutxo portzuet, etxera, ez da? Mikel, zurekin topo egin nahiko bagenu, autobusa nondik norako hartu beharko genuke? Bueno, asko aldatzegu, baina, bueno, zure lankide asko ekarri izan ditut honea, miramonea. Bai? Eta 8 hartu, bai. Errenteria ingurutik ez Donostiatik. Donostiekoa. Donostiatik, Bai. bale. Bai. Lanera, egingo dut, Tolosatik kotxez Donostiara, Hori da. utzi eta Bai, autobusa ona. zurekin egoteatik. Opa, bigote mila esker! Mikel Martin jau batzuet! Eta azte honetako erronka luzatu horretik ilazki, Bai. hausnarketa txiki bat, Bai. ze pentsatzen dute aurrek kutaz hitz egiten diegunean, ze jartze ditugu alako aurpegi berezi batzuk izkera ere moldatzen dugu aztenara, etxekitu, karrora Eroso? begira. Gustatuko zaie? Bai, nik seguru nau baiet. Nik hilabarekin erabiltza ditute. Potolito, esaten Bai. dio, potolito. Bai. Bueno, gero klasikoak ere bai, kalera joaterakoan, apa,
Eta horrelakoak. Bai. Bueno, molde horretako esamolde hitzak bildu nahi ditugu, hau da aste honetako erronka, umei aurre hitz egiterakoan, ze hitz, ze esamolde erabiltzen dituzue, eta hoien esanahiak zein dira. Partekatu gurekin, eta osatuko dugu taula bat. Potolito, digali. No, edo beste zeo zer. Bai, Erabiliko dugu delakoa. guk miluzen, eta sofrituko dituzte eurek, zuen okurrentzia guztiak. Ederto, neskak ze moduz? Oso, no? Bizilagun berriekin? Ondo. Ondo. Maia Inoa, bigarren fasera sailkatuta, ederto, zerotik hasiko gara, ondo dakizuen moduen, Asier Joseba zer? Zelan ikusten da mundua bigarren fasetik? Bueno, Ondo, ez da? Lasaiago, bai. Ondo, lasaitasun gutxi orain, bereziki Maia eta Inoaren aldean, definizioa datozeta, txanaka, biok prest! Guazen denbora. Sara Gandara kazetariak mintzagai duena. Arropa. Ez? Kazetaria da? Zertaz aritzen da? Erroa. Ez? Ainoak badaki? Karroa. Ez da ere? Kirola? Iragarkizunerako erabiltzen den karta sorta. Tarota. Tarota, zondo. Lizuna, zorrotza edo atsegina izan daiteke? Bez hasita. Lizuna. Edo igual zorrotza. Atsegina ere bai. Zuko oraintxe zorrotza daukazu. Begira, Indiako erlijio nagusia. Hinduismoa. Oso ondo, euskola beldun oliaskoa. Lumagorri. Bai, hori, da. Kolorea galtzen hasi, baina erabat zuritu gabeko ilea. Urdina. Urtina, bai. Desfile bateko pertsona talde mozorrotua. Hasi Mai? Bai? Tea. Ainoak bazekien. Koportxa. Ondo neskak hasteko eta motorra berotzen hasteko, 40 puntu, zuen markagailura, bale? Konpartzei buruz eta adituak. Konpartxetan, gustora, aritzen gara. Asier eta Joseba, beste egin behar dugu. Zuek definizioak ematen eta hariko zaretelako askotan, eskoletan eta. Batxuetan bai. Bueno, orain nina izira ikaslea. Ia ba. Zuek ikasle, eaz mazaitu zuen. Depora! Kirol lorpenen zerrenda. Palmaresa. Bai, txapeldunak altxatzen du. Trofeoa. Trofeoa, oso ondo. Ordu batek alako 3.600 ditu. Segundo. Ondo, negu guztietako kontua. Neguan. Gabonak bai. Bai, baina iba dagor. Ainoak badaki akaso. Gabonetan, zeizaten da, ezker eskuin, gripea. Botika kutxa guztietan egoten den gailua. Termometroa. Bai, sukalde guztietan dagoen gailua, askotan biribila. Bai, Joseba? Sukaldetan. Erlojua. Erlojua. Estatu batetik beste batera joan ahal izateko baimena. Pasaportea. Bai, gazturarekin egiten den gaztabiguna. Gaztabiguna. Bai, Joseba? Gaztabiguna. Gaztanbera. Ez zenekien, Gaztanbera? Ez. Baina beste zei bai, parkatu 300 kontu. Ni ez jakintasunak nabarmeten. Ez zenekien, Bueno, zira. Ez baina aurreko zeiak bai. Aurreko zeiak bai. Ikusi duzu, Zora garri. Oso ondo, eroglifikoak. Neskak? Zemen gustuko edan proba, zalantza barik. Erakustaldiak. Eskaintzeko prest egoten direurek, programara, iagotza gertatzen da. Lehenengo da dator den fara. Gauzak lortzeko gogor egin behar da. Borroka. Bale! DOST erdia ezkeruen behar bai, erdia. Eta Roka sukaldaria da. Jakin dugun ordan? Ez. Joan Roka. Saler, dekan Roka jatetxean. Osondo, Borroka. Borrokarako prest. Pistaren garrantzia, hemen. Claro. Asera bat zuten eta pistarekin ja osatu dute, Ederto, pistaren garrantzia bigarrenean ere, ladator, bigarren eroglifikoa denpora. Joaldunak abiatzeko prest daude. Zubian. Zubi, baderantzunen esati. Abiatzeko prest daude. Zubian. Zubirantz. Ia, irakurri, zubi? Zubianan. Baderantzunen esati. Zubietara. Zubieta. Zubietatik. Zubitarantz. Zubietara. Zubietara.
zubietan. Ebaldunak? Zu, bi irakurtzen geunden, eta bat, etaren zeinua han, zubietan. Ene bat falta, neskako sondo. Zubietakoak direlako, famatuak, besteak beste. Bai, zubieta eta goizueta. Baita. Bale? Hirugarrena. Oiukatu dezagun denok batera. Ipip urra. Zelan? Ipip urra. Zelan? Hip, hip. Bai! Ip urra! Zelan? Ip urra da, ja gero. Ip urra, oso no. Pipi, espiluan alderantziz irakurtzen dugu, ip eta urra bat. Oso ondo. Oso ondo. Lehen aritu garelako presaka gainera, Zubieta, Goizueta, Eneko artezlea zuzentzen ari zaigu, non da? Iturenen! Iturenen, jode, Zubietan eta Iturenen! Eskerrik, txalo beroa denek hori erazio, Bai. 60 puntu! Mikael! Ituren eta Zubieta. Oso Hori da. ondo. Goizuetara nahi baduzue, Juan. Bai, Baita ere, goizuetara, segurako giroa bai, dauka. beste momentu baten oso giro Baita ere. nagoelako. Erto. Mutilek, eroglifikoak zer? Ondo. Bai. Bagabiz bidien. Bai. Gogoz, behar. asmatzeko. Gogoz bai. Erto. Bat horrenengoa. Denpora. Lauzpabost aldiz ikusi dut dagoeneko. Haupa etxe beste. Oso ondo. Wow. Haupa! Esaten, haupa, etxe, irakurri, eta B, este. Erto, haupa etxe beste. Urtean behin Pelikula. ikus daiteken pelikula. Ikaslei jartzen diogu. Bai? Bai, Ia urtero bai. Eroglifikoek oso baliarrek izango dibe, bai. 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 Iten dugu. Dena da eroglifiko Oso bat, ikasleentzat, askotan ez da. Oso ondo. Bizitza bera. Bai dinot. Bai, baliarre. Jolastuz ikasteko, oso ondo. Bizitza bera. Dinote, oso ondo. Sakon. Bai, asier, bueno, filosofo jarri da. Erto, bigarrena, denpora. Erabaki dezagun nork platerak garbitu, Nik Re, ez da? Re, ez, do, bai. doan, ando, A ber, hori tona, biando, bai, biando, ez, alderantziz, ando bi, ez, alderantziz. bio, Azkena, hor daukagu. Irakurtzen oste magaran, azkena tona iritsi garelako, katona, dona. Don A. Adon horri ligara, alderantziz. Bai, dona, don A, do notan A letra geneukalako, eta katona. Vale. Donna, katona, zutondoan. Amona. Amona, hori da. Bai. Zutan, gaina, aspaldi egin gabe hau, Hirugarren erlifiko mutilek, denpara. Zorzor eginez ari da etxe ondoko. so, Bai? zer da hori? So, Segi irakurtzen. egin salida. Amaitu. Letra horrekin. Zer da? Zozoa, Bai. Bai. Bizo. Zoa, beste zo bat, zozoa. Oso ondo. Josebak asmatu denean jirafa bezala, berak ere letra puntatu du. Eta harrapatu ditu arbol puntatik 60 puntu, oso ondo! Oso ondo. Dona gutxi hemen, Zoriak baino talentuak erabakitzen duelako, zema puntu pilatzen diren esaldi bihurrietan. Eba, hasiko gara, neskak? Bai. Bat horlemizikoa, demora. Ostean, Ez. goizetan, Ez. jaiegun, astelen goizetan. Ez, Jaiegun ez. ez, Antza, ez. Bere. Bere. antza, Antza. izaten dugu. Izaten dugu. Astelen Ez. goizetan, egun, Ez. jaiegun, Jaiegun. edo Ez jaiegun. ostean, Jaiegun. jaiegun goizetan, Ez jaiegun. ostean, jaiun baten. Jaiun baten, edo astelen Ez. Jaiegun baten ostean. Jaiun baten ostean, edo astelen goizetan. Zinak ere baliokideak ziren, baina Irakurri behintzez bai, berbat. ordena bakarra eta gurea behar genuen. Zerbait badukazue, gogoan. Ona. Ea bokalekin, esaldia osatzen dugun, demora. Beldurrezko Beldurrezko. filmetako Pertsonaietako pertsonaietako baten bat. izaten Izaten. da, Baina- ia inorekin, Baina ez du inorekin, ia inorekin hitz egiten. ez du, Bai, ia inorekin ia hitz egiten. inorekin hitz egiten. Oso, hori Bai. bai! Garri, saldi bat osatuta. Ia hirugarren antolatzen dugun, bai? Demora. Lurpean, Ez? gau beltzean, Gau beltzean. lurpean, Ez? Gau beltzean. kalera, Kalera. ateratzen, Da. omen- Eta, lurpean, ez? gainerakoan, denborari Ez, gehiena, gainerakoan, lurpean, lurpean. Pasatzen. omen du denborari gehiena. Denborari gehiena. Bai! Guau!
Oso ondo! Eta asmatu dugu demorari gehiena agortuta genuenean. Hortxe, segundo baten faltan. Ederto. Mantendu dezagun abiada. Beste esaldi bat, Demora. Ez Ez. dago, Dago bizirik. ez dago, Ez dago. Hilda. Eta Hainbat. hainbat. iz, Ez ahi. la, Ez aurretik bokal bat, ez ahi. Ez al. il, Ez ahil. ol, Ez ahol. ul, Ez ahul. al, Ez ahal. el, El. Lezarretan El kontatzen lezarretan? da nola berpiztu bera. Guau, bai! Bai! Zen ahi. Oso ondo! Hori da esprinean aritzea, ederto? 80 puntu, neskak. Beldurrezko filmetako pertsonaietako bat izaten da, baina ez du ia inorekin hitz egiten, gau beltzean kalera ateratzen da. Eta gainerakoan, lurpean pasatzen omen du denborari gehiena, ez dago bizi-bizirik, ez dago hilda, eta hainbat elezarretan kontatzen da, nola berpiztu bera. Zombia. Zombi itxura, festata gero, bai, ikus dezagun? Oso ondo! Erto, komodina, neskak, oso ondo. Bale, Irudikatu dugu parranda bat eta gero Maili Larraulera, Ainoa Azpeitiara bidean, kalean, kebab bat, ez. eta ez dute hitz egiten, euren artien? Ja? Ba, ez daukate horrela. Ondo. Ez dira bereziki miluzeak, zombiak, ez da? Gure lehiakideak bai ordea? Asier, Joseba, beste beste? Bai. Zera kustaldi. Bai. Bueno, Jarri dute langa. baina gainditzeko prest, edo? Behar. Ja, ba? Musiko gu. Ez dirudi. Bai, gogotxo. Goze, badator lehenbizikoa Demora. Emakume, Ez? Gure aitona monen, bereziki. Bereziki. bereziki, gure aitona monen, Aitona Monen. Belaunaldiko. emakume, Emakume. Zer? Izena da. Ah, Bai, hori da. oso ondo. Bale? Izenena oso ederra dalako de bai, aitona monak, gurasuek, geu, kumiek, karo, hor moda tauz, bai. Gero nago ni, Antxon. Zeitxik zara, Antxon? Ba, gurasoen kapritxo bategatik. Ez, osaba bat badunik, eta... bueno, zeo zer. Bai, umetan, Bakaran itzen, noski. Ja. Nire aitonak ere ala izena dut, ni. Ego psikologora eta hori guztia. Ogalak! Gozen, Demora. Gasteizko, Gasteizko. Aurretik bokal bat? A, Ez A? E, Ez A, E? I, Ez A, I? O, Ez A, O? Udalera. udalera, sartzen. Udaletxera. Udalerria. Udalerria. Udalerria osatzen Osatzen duten, horietako bat da. horietako bat Ez da. dago? Aretako bat da. Ez da? Herrietako bat da. Ai, bale. Baina berandu. Herrietako bat da. Berandu. Eozeinak esaten dio ez, Josebari dena den, Berak esan badu horretako bada, Tarteka esaten zuenein berandu, ze sentitzezu? Posta edo pena? Proba honetan, neronek ere ezakitzen segitzen dudan, irazki. Zurrumilo bat, zalantzari gabe. Nik nahi dut asma dezaten, Bai, Hurrengoa bai? nahi dugu. Guazen, bigote animo Demora. Limoi. Ez? Sukuaren. Ez? Tequila, Tequila. limoi sukuarekin, Tequila. Eta. limoi sukuarekin. egiten den Egiten edaria da. Edaria da, bikain. Hori jakinda, Waikikira. Guaikikia. Vale. Euskalo. Pentsakorre, Asier eta Joseba. Tira tequila zaleak hauek, ura dagoen lekuan. Bokalak, ados? Ja. Guazen Demora. Txokoetan. Ez da txo. Txikitan. Txikitan. Lur, Ez da lu. Alor. Ez da, el eta gero bokala ez da lu. Lore. Lore. lore mota, Mota. Honekin. Ez da honekin. Hauekin. Hauekin. Pultsera. Pultserak. Eta. Ez daka. Kidekoa. Kidekoa. Ondo entzun dugu, zeo zer. 60 puntu. Zuen markagailura, Asier, Joseba. Bereziki gure aitona monen belaunaldiko emakume izena da, tequila eta limoi zukuarekin egiten den edaria da, zer da galdetu behar dugu, baina beste arrastoa batzuk ere entzun ditugu. Komo dina jokoan, bota zezer. Margarita. Margarita, ikus dezagun? Oso, ondo! Ondo! Edaria, Margarita, eta txikitan lore hauekin egiten genituen. Bai. horrekin bai. Koktela. Atxolorak, bai. Uda probatu Tequila nuen lehenbizigoz, relacionekin. Margarita. Ona. Bai. Bai.
Dena dela. Ondo, egiten segituzten? Bai. Margaritekaz... Petaloak. Baina belarrikuek Ondo, belarriko batzuk eta. Oso ondo. Komodin eskuratuta oso ondo zuek, Zepolita datorren sokatira. Maik eta Inoak 180 puntu komodina. Asierrek eta Joseba, 180 puntu eta komodina. Bai, aia, berdindu eta markagailuak, ian orduan finalera. Aurretik, sokatira eragoaz. Asier, Joseba, zeuk hasiko zarete erantzuten... Ondo. Bai? Bai. Dekiteko prest? Bai. Guazen, denpora. Zein da 2000 metrotik gorako garaiera duen Zubero okomendia? Hori. Bai. Oso ondo. Maia Ainoa, denpora. Zein motatako instrumentuak dira? Pandero, danbolin edota atabalak? Perkusioa. Oso ondo. Asier, Joseba, denpora. Zer da amaren alaba aitaren semearentzat? Lehengusina. Arreba, zein kiroletako proba da itzulia? Txirrindula, etxe. No. Bizi-biziari gara, eta ala behar dugu. Ala nahi genuke, ikusgarri geratzen ari zaiguta, Maia eta Ainoa. Segi, ikusgarritasunaren alde. Neskak denpora. Zein da txantxak egiteko eguna Donapaleun? Abendako eta 8. Aprilak bat. Asiako zein hiri da santua judu, kristau eta musulmanentzat? Meka. Jerusalem. Zein da Amerika kontinenteko mendirik altuena? Paso. Akonkaua. Zer da Donosti egunen elkartetako torduetan urrearen prezioan ordaintzen den jakia? Angulak. Oso ondo. Urrearen prezioa baino, urre kolorea du komodinak, badez bada. Eta ez da ingarrezi saltzen, beraz erabili. Minutu eta 20 segundo, eta urre hartuta nabarmen orain, Asier eta Joseba, animo. Mutilek denpora. Zenbat abeslarik osatzen dute amaren alabak talde zuberotarra? 4. 6. Zenbat librako lotxuria jan zuen atzo txuntxun aurkantako azeriak? Komodina. 7. Oso no, komodina, erabilita dagoeneko, puntuak galtzen jarraitu baino hobea izaten baita. Denbora geratu, sokan norabidez aldatu da, Maia Ainoa, eutxi. Neskak denpora. Europako zein futbol taldetako jokalariei deitzen zaie deabru gorriak? Paso. Manchester United. Zein espeziak ematen dio kolorea saltxa berdeari? Erregilak. Oso ondo. Zoragarri. Kolore askota gorpea igusten ari gara gaur hemen eta Asier, Joseba, ja komudinik ez daukagu, bizkor eta zuzen aldela. Mutilek denpora. Ze euskal adierazpen artistiko izendatu du ondare inmaterial Frantziako Kultura Ministerioak? Bertsolaritza. Oso ondo. Neskak denpora. Etxeko zein gunetan aurkituko zenuke ekonomika bat? Kalean. Oso ondo. Mutilek denpora. Ze herrialdetan sortu zen bolero musika 19. mendean? Kuba. Bale. Neskak denpora. Ze herri kiroletan aritzen da Iker Vicente Nafarra? Aizkoran. Oso ondo. Mutilek denpora. Ze gerra bukatu zen azaroaren 11an? Lehen mundu gerra. Oso ondo. Eta gerra bizia, hemen ere, 4 puntuko aldea besterik ez, Maia eta Ainoa aurretik eta gainera, komodinaren jabe, neskak. Neskak denpora. Nor da dantza filmaren zuzendaria? Komodina. Zelmosnak. Orain bai, berdin du da, komodin kontutan behintzat bi alden panorama, Asier Joseba, eutxi puntuei. Denpora. Nola esaten zaie etxez etxe janari eta produktuak bizikletan banatzen dituzten langileei? Paso. Raiderrak. Zenbat udalerrik osatzen dute Sagardoaren lurraldea? 6. 4. Ze hiritan dago Victoria Eugenia antzokia? Donostian. Oso ondo? Donostian, eta Raiderren pare, soka ere batera eta bestera dabil, puntuak gara eta ona banatzen, Maia Ainoa, 19 segundo aurretik, asmatu imarra dago. Ea. Neskak denpora. Zein da Elena Caballero rap kantari bizkaitarraren izen artistikoa? Paso. Labazu. Zen musika tresna jotzen egin zen ezagun Ines Osinaga? Trikitixa. Oso ondo. Mutilek, denpora. Ze probintzietan dago Gotaine Irabarne? Zuberoan. Oso ondo. Neskak denpora. Zenbat buru ditu euskaldun askok lepotik zintzilik eramaten duten ikurrak? 4. Bai, 4 burua. Asier, Joseba, zuen ikasleenatik. Gozatu.
Mutilek denbora, nola esaten zaio beste modu batera igeriketako estilo libreari. Bimileta. Oso ondo. Eta igerian, aritu gara denok ere, eta bikain, baina denbora bukatu denerako, Maik eta Ainoak 202 puntu, Asierak eta Josebak, 178. Ondo, baina Zier eta Joseba miluzera etorri gureakeko irakasleak. Ondo? Bai, gustura, Ondo, programa jarriko diegu ikaskidei eskolan. Buruz ikasteko. Edo esateko, ze akatxe egin ditugu. Tamarra egiteko, bai. Akatxe gutxi, Ondo hasi gara. Jo, ba. Segi horretan, Mikote. Haupa, Mikote! Parte txiki bat hartu dute, sokatiratik atxeen hartu eta indar berrituta itzultzeko, eta berriz ere, Mai eta Ainoa gurean dira. Finalera sailkatuta. 202 punturekin, denera, ez dakite zenbatuta duzuen? Bai? Mai, zenbat diru? 74 okerrezpan hau. Hain zuzen, txalo bero bat! Opa, kontuz, Kantuz, Administrari zena nabari data alde batetik ez da bestetik. 6 lau, 674 euro pilatuta. Baina gehiago nahi, noski, eta zakuan horretarako pilatuta ditugu, Erne? 6.784 euro! Maia, Ainoa, autorik, badaukazue? Ez, autorik? Bai. Hombre, azpeitian, emetreza, Ondo? Minimo. minimo. Ze ondo, aurrerapen teknologiko askorekin? Ez, niri precisamente ez. Neuri bez, dinot. Baina aurrera jutea. Baina oso ondo, No. Baina oso ondo. Baina ia gertatzen den finalean. Zakoren bilagoaz. Eremuak, neskak. 1940 baino lehen. 1940 eta 1980. Tarte horretan eta 1980tik aurrera. Autoek izan duten garapen teknologikoarekin. Edo aurrerapenekin egingo dugu jolas. Adi, ondoren azalduko diren automobilen aurrerapen teknologikoak merkaturatu eta ohiko bilakatu ziren urte tarteetan kokatu beharko dituzuelako. Merkaturatu. Zorte hon, Airbaga, noiz hartu zan autoetan? 80tik aurrera. 80tik aurrera? Segurtasun nuala? Baita ere. Igual aurrekoa ez. Gutxikia ginela atzean ez zeuden. Aurrean ez. Aurrean ez dugu. 80tik aurrera. Baina inventau da sartu. Ja. Baina kotxek ez bazekaten, eta invento 80tik aurrera nuke, baina, klaro, ez dakit. Igual lehenago. Igual tartean. 80tik aurrera esango du. 80tik aurrera? Direkzio lagundua? Aurre 80tik aurrera esango nuke. Bueno, gero terpea beste batzuk, o ez? Eski, lehila dauken kotxe bat. Igual, otamar urte zauzen eta arek ez zauken. Zintureirik? Ez zauken direkzion asistida. Baina igual 80. Bai, venga. Nire 24 urteko botalan kotxeak etzekan ez dari. Etzaken direkzion asistida. 24 urte. 24 urte. Estoen GPS jarriko du. Irratia? Lehenago. Bai, baina tartean oan. Ez sortu zen irratia. Euskadi Irrati 40 urte mazki, nik hori agit. Nik uste eske karo, existitu irratia, baina kotxean. Gerra garaian kotxean igual ez zuen irratirik. Gerra garaian etxetik aituko zuen irratia. Bale, tarti. ABS-a? Hori da frenatzea, itizun hori. Blokeoaren aurkako balazta sistema, Ainoak ondo esan duen moduan. ABS-a noiz? Patinatzi. Sartu zen kotxeetan? Ze baita ere tartean? 40 baino lehen zailek uste. Nik bai zailek uste. Haze, dira? Tartien. Teknologia, hori igual tartien. Tarteko eremuan sartu dugu? Teknologia. Stop start sistema. 80tik aurrera. Seguro. Hori, bai. Segi.
Eta azkena? Hibridoa. Baita ere. Dale. 80 aurrera. Zein izan daike 40 baino lehen. Zemuz neskak? Igual ez da bat. Oso gaizki. Bueno, ez dakit. Igual ez da bat. 40 baino lehen ez deu bat behar imaginatzen. Eta 80tik aurrea dienak... Gu behan duxego, kea goea. Eski hori da. Orduan, baten ba 80tik aurrea dakeuna izan laike tartien. Hibridoa, 80tik aurrera? Bai. Bai? Zuzen, 1900erako ja lehen saiakera batzuk egin ziren arren, Toyota Priusa hartzen baita serian ekoizitako lehen hibrido gisa. 1997an agertu zen. Stop start. Sistema hori. Claro, esaten gabiltzelako, nire kotxeak ez da bizat urte ditut ez ditu, claro, baina... Baina beste batzuk igual bai. Hori da. Noiz asmatu, noiz merkaturatu, 80tik aurrera? Zehazki, 81 batean, Volkswagenek sistema semi-automatikoa aurkeztu zuen Polo Formula E autoan, Bai. eta automatikoa Fiatek 1993ko Regata ES autoan. Irratia. Zederra, Wow. Autoan irratia entzutea, ze momentu honi izaten dan. Irratia, 40 artean jarri dugu. Ez duzu imaginatzen aurretik. Aurreko kotxeetako... Bai, esan deun momentu baten igual baietz. Eski, klaro, guk 40 baino lehenagoko kotxek ez dugu ez daudu. Bueno, aldizkari baten, pelikula baten. Ja, baino. Baina bai da teknologia bat bastante goizo. Imaginatze duna. Aitona emonen kotxeren baten. Irratia, 40 artean? Irratia, 20. hamarkadan sartu, 30 edo, ja, kotxeetan sartu, airbaga segurtasun nuala direkzio lagundua tartean, ABS-a bai, 80tik aurrera. Mai eta Ainoaren autoa matxuratu egin da gaur, akaso, baina ordu arte sekulako bidea egin duzu eta egiten aldizarete, 674 euro dagoeneko pilatuak. Eutxi horri neskak, bikain! Eta zuek, bi urrugune banek zuzenien bihar miluzeraino bai,